Egunon, txikiz. Zer modu zaudete? Gaur euriari du. Badakizue gauza bat? Gaur atera naiz goizean goizi biltzera, eta guzti naiz pizkatza bat. Así que orain hartu beharko dut dutza bat, baina lehenengo etorri naiz zuei ipuina kontatzera. Badakizuen orain heldu naizen ibintzen? Badakizue barrakak nun jartzen dituzten Gasteizko jaietan? Mendizabalan, iritsi naiz, araño. Iaia nire eskola zegoen tokira. Bueno, laguntzak, gaur ipuin bat ekarri dizuet begira. Gogoratzen duzue Grufaloa? Bai, ez da? Grufaloak alaba txiki bat zeukan. Ezagutuko dugu Grufaloaren araba? Araba ez, alaba. Bai? Venga, prestatuko gara. Begiak ondo ireki, itzi, ireki, belarriak ondo garbitu, ilea belarrien atzetik, ahoa ondo ireki, bale, ikusten dugu, entzuten dugu, eta izilik gaude. Venga, bagoaz. Txun, ora, dana gorria. Azerrea bezala, gogoratzen duzue azerrea, zein gorria zen? Beitu, Grufaloaren alaba. Egun batean, Grufaloak bere alabari esan zion. Grufalo txiki, ezin zara inoiz baso sakonean sartu. Baina, zergatik amatxo? Baso sakonean, zagu gaizto erraldoi bat bizi delako. Hala, eta nolakoa da? Mesedez, amatxo, ezaidazu nolakoa den zagutxoa. Ikaragarria alda, gaizto alda benetan. Grufaloak horrela egin zuen. A ber, ez dut oso ondo gogoratzen. Bai, zagua sendoa da. Bustan lodia eta luzea dauka. Begi gorriak, suaren kolorekoak, eta bere biboteak alambre modukoak dira. Gau batean, amatxo lo zegoela, Grufalo txikia, zilik, baso sakonera sartu zen. Hanka puntetan eta poliki, ibili hasi zen, zaguaren bila. Zion kasurk egin amatxori. Orduan, bidetzo bat ikusi zuen lurrean. Ara, zer dago lurretan? Norbaiten aztarnak dira. Jarraituko ditut. Eta Grufalo txikia aztarnen atzetik joan zen, eta bustan bat ikusi zuen. Zagutxoaren bustana izangote da? Baina orduan, zuge bat atera zen. Eta begitzikiak zituen. Eta hilerik ez zeukan gorputzean. Hori ez zen zagua. Zu ez zara zagua. Ez, ni zugea nauzu. Zagua aintziran aurkituko duzu Grufalo tarta jaten. Eskerrik asko zugea, eta Grufaloak bere bidea jarraitu zuen. Orduan, beste aztarna batzuk topatu zituen lurrean, eta jarraitu zituen. Orduan, begi gorri batzuk ikusi zituen zuhaitzeko enborrean. Hori zagua izango da. Baina orduan, egan ontza agertu zen. Zu ez zara zagua. Ez, ni ontza nauzu. Zagua, Grufalo tortilla jaten aurkituko duzu. Elurrari zuen, eta Grufaloak hotzak zeukan, baino jarraitu zuen bere bidea. Eta orduan, elurretan, beste aztarna batzuk topatu zituen. Norenak izangote dira aztarna hauek? Jarraituko ditut.
Orduan, bere bidea jarraitu zuen, eta bibote batzuk ikusi zituen. Hori sagutxoaren biboteak izango dira. Baina orduan, azeria atera zen. Ez zeukan horren beste hilerik, eta bere biboteak ez ziren gogorrak. Zu ez zara sagua, esan zion azeriari. Ez, ni azeria nauzu. Sagua grufalotea edaten aurkituko duzu. Grufalo txikia nekatuta zegoen, eta enbor txiki baten gainean ezeri zen. Orduan grufaloak sagutxo txikia ikusi zuen beretzetik kanpo. Hor dago sagua! Baina ez dauka bibote gogorrik, eta bere buztana ez da gogorra, eta ez da sendoa, eta bere begiak ez dira gorri-gorriak sua bezalakoak. Jan egingo dut sagua. Baina orduan. Baitu, hurbildu egin zen eta sagua gora egin zuen. Tipitapa, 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 tipitapa. Eta ilargiaren laguntzaz, sagua ilargiaren parean kokatu eta behitu bere itxala. Sagu erraldoi bat zela ematen zuen. Ai ama, egin zuen grufaloak oihuka. Eta korrika batean alde egin zuen. Sagutxoa pospozik geratu zen. Ze inozoa grufalo txiki hau. Pentsatzen zuen handian nintzela. Trampa egin dio sagutxoak. Berriz ere. Orduan sagutxoak aztarna batzuk ikusi zituen eta elurretatik kobazuloraino jarraitu zituen. Han grufaloa zegoen eta grufalo txikia amatzoren besoetan sartu zen lo egiteko prest. Eta hala bada edo ez bada, zar dadila kalabazan eta tira dadila zuen etxeetan. Aizue, zer gertatzen da sagu txiki honekin? Oso azkarra da, bai? Ze grufaloak oso handiak dira, eta ematen du maltzurrak direla, baina sagutxoak engainatu egiten ditu beste animaliak, ez da? Bestela denek jan egingo zuten. Bueno, laguntzak, gustatu zaizue ipuina? Bihar ere beste ipuin bat kontatuko dugu, bale? Egun zoragarria pasa, eta kalera irtetzen bazarete, busti zaitezte pizka bat, gustora egongo zaretela, bai? Bueno, lagunak, egun polita pasa, eta bihar ere elkarrekin egongo gara, bale? Agur, agur!